Kaixo Aiaraldearrak, kulturaz betetako asteburua dugu aurretik. Bistan da, Durangoko azokagatik dela, baina baita ere eskualdean ditugu sortzaile eta hurrengo agenda deialdiengatik. Larun batean, Laudion, Euskadiko selekzioaren eskubaloiko entrenamenduak egongo dira, non Granja Poli kiroldegian. Arratsaldean baina Lezeaga aretoan sorgin zapatuak. Ikuskizuna, tailerra eta askaritzoa. Urduñan inguruko belarrietara irteera dago, gero azoka eta pintxo dastaketa. Baina ez hori bakarrik, jubilatuen etxean zumba. Baina larun bateko protagonista Zaratzoko jaiak izango dira. Meza, bazkaria eta 8etan zuziriak. Domekan zer, Zaratzoko jaietako 21. mendi martxa. Urduñan hegaztibeak eta maiketakoa. Eta ezin dugu ahaztu Domekako zinema eskaintza. Roskon 4:00 Guardian ezen la opera eta 7:00 Gladiator 2. Eta arratsaldeko 7:00 ere bai, baina Amurrioko antzokian La habitación de al lado filma. Arakizue, agenda info osoa aiaraldea.eus webgunean ikusgai duzuela. Abenduko izotza apurtu nahi baduzu, euskarazko kulturaz busti!